Bueno, itzul gaitezen kulturara, kiroletara salto indeu, baina bueltan etorriko gea. Molla berriko estazio zaharra, lehengo ambulategia, udalak behar du, zertarako behar du, nola eskuratu beharko luke, ze iritzi daukazue horren inguruan? Nik esango eta bueno, horrek antregai asko dazka beste eraikinak dazkaten bezala. Orduan, nik ez nuke esango zertako erabiliko nuken, badakat, idea bat, igual turismo bulego epiniko nuke, baina partekatuta beste gauza batzukin, baina horrez aurretikan esango nuke derrigorrezkoa dela inventario bat itia, eta igual hor ikusiko da zein noa jongoan eta zer nun ipintzen dan. Bueno, lokal eraikinei dagokienez, udal lokal eraikinei dagokienez, gure ustez ere Zumaiak zorionez, ez inguruko beste herri batzuk bezala, baina Zumaiak bai zorionez baditu udal lokal desente, eta esan genezake agian gehiegi ere bai, momentu jakin batian, ez? Eta gure ustez momentua da hausnartzekoa, ez bakarrik lokalak erabilera kulturaleako bakarrik eman behar diren edo kirol elkartentzako bakarrikan, baizik eta hausnartu beharko genuke benetan lokalak eta ditugun lokalak ze erabilpen behar duten izan, ez? Hala eta guztiz ere, gure ustez dudarik gabe, beko estazioak eduki behar duen erabilpen publikoa behar du izan, herrikoa behar du izan, eta hau diot galdera zehatza eta zuzena eraikin horri buruzko izan delako, eta erabilpen ezberdinak daude, guk begi honez ikusiko genituzkenak, alde batetik egongo litzake turismo bulegoarena, baina ezin dugu ahaztu baita ere herrian badagoela elkarte bat, eta gure ustez Zumaiako historiari eta industria ondareari ekarpen nagusi bat egingo liokena, batez ere jakiteko gu nor garen, nondi gatozen eta nora goazen, zumaiarrak eranak, gure ustez gune egoki bat izango litzateke hain zuzen ere museo txiki bat egiteko horren inguruan, diogun bezala hori garrantzitsua izango litzatekelako erabilpen publiko hori izatea, eta diodan bezala eraikinak bere horretan erabilpen ezberdinak izango lituzke, baina guk usten dugu kompatibleak izango liratekela. Eraikinetan ez dakit horre berri ere sartzen da? Bueno, gai honetan orokortasunean jomargea. Nik usten dut lehenengo gauza ikusi behar duguna zenbat lokal dauden eta bestaletikan ze beharra dauden. Eta horren arabera, horrek eukiko duen erabilera, ez? Eta beti ere jendearen iritzia maigenean jarrita. Herriak pentsatzen duenean aurre eramateko. Despistatu inaiz, baina eraikin horrekin, Andre gai asko ditu eta kiroletxea ere izan daiteke, turismo bulegoa, garbi euki behar dugu, lortu baino lehen, berreskuratu baino lehen eraikin hori zertarako nahi dugun eta zer abilera emango zaio. Kulturretxea honea ekarri da, foronda utxi gehiatu da, foronda, lehen Monsek aurreratu du zerbait, baina forondarako ze idea daukazue, zer egin dezakegu forondakin? Guk lehen niona, ez dakit banan-banan joango garen edo ez, baina lehendabiziko filosofia. Gure ustez, hausnartu behar da eta lehendabizi, patxaraz, legealdi honetan ikusi behar dugu ze udal eraikin dauzkagun, ze behar dauzkagun, eta horren arabera, erantzun global bat eman beharrean aurkitzen gara. Edo nola ere, foronda guk kulturako eraikin izan da urte askotan, eta dagoeneko hau kulturretxe izan da, kultur eraikinaren osagarri bezala ikusten dugu. Azken finean badakigu Zumaian kultur eragile edo kultur talde asko daudela, mota ezberdinetakoak anitzak, eta ez guztiak lan berdina egiten dutena. Zentzu horretan, egia da, batzuk dinamika propioa daukatela, ordu berezietan biltzeko aukera izan behar dutela, eta zentzu horretan foronda horri bideratua ikusten dugu, printzipioz, horrela behar duela izan, kultur eraikinaren osagarri eta batez ere kultur taldeek edukitzeko toki bat,
beraien ekimenak aurrera eramateko, eta bar. Lehen aipatu dut, iruditzen zaigu kulturentzako edifizio asko daudela Zumaian, eta Forondai beste erabilera bat. Arrobi enpresa planteatzen dugu, gero beste espazio bat ere hor eskontzak izaten dira, eta hori mantendu behar da, baina lokal hori mantentzea, edifizio hori mantentzea horrela irekia eta horrek ere suposatzen du guretzako ere pertsonal aldetik ere gehiago, orduan hori ere ondo nertu behar da. Bai, nire adosna horrekin. Egia da, gabeziak ikusten diala herrian, eta da, kurtsuak emateko tokiak, eta egoitzak, talde kulturako taldeentzat, edo kirola, edo nola dalakoak. Orduan horiek ere, ikusi beharko da nun sartzen dian, eta kurtsua nun ematen dian, baina aurreneko puntatik ganin berdana da, eraikin hori konpondu. Ze dago, dano badakizuten nola daun, izorratuta. Nik aurreneko solairu hori, behintzat aurreneko sala hori utziko nuke eskontzak eta hileta erlijiosoak ez dienak iteko edo zer gauzetako. Claro, hor taldea sartzen baldin badira eta kurtsuak emateko horrek suposatzen du, ze ardura eduki behar du talde bakoitzak eta zeinen esku geldituko da hori, horrek eskatzen du pertsonal gehiago, nahi baldin badugu hori horretarako erabili. Baina, zazpi buelta eman zaizkio gauza guztiai, hain erresa ez da erabakitzea, nola kulturetxe hona ekarri dugu, noain ara emango ditugu kurtsoak eta taldeentzako egoitza. Ez dakit, igual ikusiko da, azterketa egiten danean, ze erabilera ematia da hon. Torreberriri emandako erabilerarekin batzuk ez zaudete oso konforme, ez dakit, ze iritzi zuten Torreberriren inguruan. Ez dakit, azken aldean iazten naiz. Nik alkate izan ez guain artez, esango depa ez. Gure ustez daukan erabilera ona da. Gogoratu beharra daukagu, gazteek, orain dela 2 urte, behaien beharrei erantzuteko batez ere erkibetxea okupatu zutela, eta naiz eta lan horretan bagen biltzan udaletxetikan, erantzun bat eman nahian horrek areagotu egin zuela noski gure erantzuna ematea ez. Eta Torreberri amaitzea hartzen ez, ikusi genuen gazteak eta gaztetxe bat edukitzea nahi zutenek, beren autogestiorako eta bar, gune egokia izan zitekela eta horrela uste dugu, gune egokia dela Torreberriren lehengo solairua beraiek izatea. Eta era berean, musika eskolatik ere gabezi batzuk aitatzen zirenez eta gabezi horiei aurre egiteko, pentsatu genuen dantza ikastaroak bertan ematea derrigorrezkoa zela eta horrela Torreberri eraikinari horrelako erabilera eman diogu, jakinik baita ere musika eskolari beste ahalbide edo beste irtenbide batzuk baita ere ematen ari garela, usategian adibidez entseguetarako lokalak ere ezarriko ditugulako. Dena hobetu liteke, gure ustez funtzionamentu aldetikan agian oraindikan koordinazio aldetikan lan batzuk egin behar ditugu, baina erabilerari dagokionez guk usten dugu asmatu egin degula, zegoen behar bati erantzun bat eman diogula, herri honetan sektore asko daudelako, eta guk usten dugu erabilera egokia dela. Nik usten dut, danok ikuste genula gaztetxe baten beharra, ni ez nago ados izan dan eran eta erabilidian moduak, ez nago bate ados horrekin, eta indarkerian hartu zutelako etxe pribatu bat, orduan derrigorrez ipini zuten paretan kontra udala, eta derrigorrez eman berri izan zitzaien lokal hori eta bestia. Eta orduan, klaro, nire planteamentua kultura neonez, zan goitibera hori dantza bultzatzeko, dantza eskola bat bultzatzeko, eta agian, udalak momentu puntual batzutan, baldin bazitxun behar batzu, hori toki hori eukitzeko. Gio, klaro, arazoa esan gaztia nola bieldu, baina, beste batzuk ere badaude gabe, eta ez dakit, eta gio gaina gaur egun dakan akordilua, ez dala guztiz, niretzako ez da legala, ze alkohola saltzen da,
dirua hortikan ateatzen dute, taberna batek eraikitzeko behar dituen legez bete behar dituen neurri guztiak horiek ez da urrutitikan ez dituzte betetzen. Orduan, hasiera baten filosofia esan, utzi ditzagun gaztiak horrea juten, beko plaza nola dagoen gutxituta eta ez dakiz zer, horiek emango diotela bizitza, hori danak ezurra da, ze gazte horiek ez dira beko plazan ibiltzen eta guztioik, Orduan, eta areago, ideologia politiko baten esku, da talde bat, ideologia politika jakineko baten esku da hori, eta beste, 80% Zumaiko gaztiak errentako lokalian daude. Eta hori niretzat ezinezkoa da. Ezinezkoa da. Egin dezagun gaztetxe bat, danok abitzen dian tokia. Baina ez, hori, ideologia politika batek agintzen duna. Publikoak gero eukiko ezue galdetzeko edo nahi zuen esateko aukera. Pizkat, torre berri, horrela, erabilera hori eman zaio, gure ustez umiak dantzak ikastaroak eta gero gazteak egotiarez da oso egokia. Gazteak lokala behar dutela, dudik gabe, baina zer erabilera ematen zaio, aztertu behar da. Alkohola saltzen da, inguruko jendea, ingurukoak kejasko dazka ez arata handia jaten dela, eta edozein ordutan, eta hori arautu behar da, adostasun batea iritsi behar da, gauza joiek eskertatzeko eta pixka denok errespetuak, o denok eskubideak izateko, lasai euteko edo ondo bizitzeko, ez? Eta gero guretzako ere kezka handi bat, edifizio hori hartu eintzan, baino itzeko baimena edo lizentzia ez omen dauka. Zuek jakingo ezue hori ala dan edo ez. Orduan hor zerbait gertatu ezkeo, zeinen gain dator kontua, zeinen erantzukizuna. Orduan hori dana arautu behar da eta normalizatu behar da. Lehendabizi gaztetxea eta gaztetxeak udala gaztetxeko kidekin sinatu zen hitzarmenaren arabera eta horrela diote beraiek irekita dago edozeini. Beraz, edozein sartu daiteke. Hori lehendabiziko gauza. Eta bigarren eta beste gazte batzuk, lokal batzuk dauzkatela eta hori norberak egindako autu pertsonala da edo taldean egindako autua da, baina gazte horiek sartu nahi baldin badute gaztetxera, ate guztiak zabalik dauzkate. Eta, gaztetxe bada, gaztetxean autogestiorako eta zorionez hartu eman onak dauzkagu, naiz eta diogun bezala beti egoten diran koordinazioan arazoak eta bar, baina orokorrean oso hartu eman ona dauzkagu eta ondo funtzionatzen du. Zaratak sortzen direla, beste hainbat tokitan sortzen diran bezalaxen zaratak, baina batzutan ematen du arlo bati estigmatizatu egiten zaiola, eta hori ere agerian jarri nahiko nuke, zeren eta hemen zaratak toki askotan daude, eta herriko toki askotan da, horrei ere noski aurre egin behar zaio, dudari gabe. Eta, lizentziari buruz, primera utilizazion oker espaldiman aizea hitz egiten, gogoratu nahiko nizuke Monse, ez itxaskiroldegiak, ez polikiroldegiak, eta ia lokal guztiak ez daukatela. Honen gainean, Zumaiak behar duen edo gaztetxea, uste hori ez dula inork zalantzan jartzen. Baina bai dala salagarria erabaki horiek ez pasatzea komisio desberdinetatikan. Hori da ez detena onartzen. Eta talde desberdinei exigitzen nahi bazaie gauza mordua, hauei ez zaie exigitzen gauza berdinak. Orduan ez zat bidezkoa iruditzen. Eta komisio baten galdetu nuenean, aberre zergatikan ez da oneritzi eman edifizio honei, eraikin honei, tekniko batek erantzun zian. Lehen da bizi, bertan egiten dian jarduerak legeztatu egin behar diararako. Eta hori aktetan jasota dago. Orduan, zentzu hortatikan, ez zat bidezkoa iruditzen, erabaki horiek komisio desberdinetatikan ez pasatzia udalian. Gezurtatu nahiko nuke, hain zuzen ere, eta aktak hor daude, herritarren partaidetzako eta gaztedia saietik pasata daudelako, ez bakarrik gaia, baizik eta sinatu zen hitzarmena ere pasata dagolako. Beraz, gezurra da ez dagoela pasata baldin badao. Eta lehen erabilerari dagokionez, lehen aitatu ditudan gauza berdinak, hemen lehen erabilera,
udaleko eraikin guztiak ez daukate.